Normalean emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu eskubide eta aukeren berdintasunaz. Baina hauek beharrezkoak diren arren ez dira nahikoak. Eta guk beti esaten dugu, guk diot gure sailean esaten dugu, hoiei beste berdintasun mota bat gaineratu behar zaiola, aitortzen berdintasuna. Aitortzarik gabe, aitortzen ez direnak ez direlako ikusten, eta ikusten ez badira ez dira ezagunak izaten, eta ezin dira horrela referentziak izan. Horregatik, Ikerbasque Fundazioak urtero 3 emakumeri egiten die euren ibilbide zientifikoagatik aitortza. Eta aitortza horiek hain zuzen ere joan den asteazkenean egin genituen. 3 emakume saritu ziren, Danila Merino, ikertzaile gaztea batetik, hau Polimat Institutukoa, Maria Muñoz Cafarel, minbizian aditua, Biogipuzkoan lan egiten duena, eta Elena Palomo, hau fizikaria da eta zik energigunen lan egiten du energia termikoa gordetzeko edo metatzeko dispositibo eta materialetan. Ekitaldi polita izan zen, aukera eman ziguna alde batetik euren, lehen esan duen bezala, euren ibilbideak aitortzeko, baita euren esperientziak plazaratzeko, eta beste alde batetik kontu honen gaineko gogoeta bat egiteko. Eta azkenik, ostiralean atzo, Mondragon Unibertsitateko Politeknika eskolako ikasleen graduazio ekitaldean izan ginen, eta ohi bezala honelako ekitaldietan aukera izan nuen unibertsitate irakaskuntzaren berezitasunak nabarmentzeko eta horiek ikasleentzat dauzkaten onurak azaltzeko eta ezagutarazteko.